Idazleak paisaia bat eraikitzen du bere bakardadean, bizi dituen min, kezka eta emozioez hausnartzeko. Atzera begirada istu bat, malenkonia eta pasioaren bidez, etorkizunera begiratzeko. Asier Serranok, euri gorriaren azpian eleberrian, erredentzioaz eta salbazioaz hausnartzen du ere, oso berea duen estilo poetikoa erabiliz. Asier, azken poema liburutik urteak pasa dira? Bai. Eta liburu berriarekin zatoz eta ez da poesia? Ez, novela da, berez, baina novela da? Badaka hor estiluan nola egiteko, poetikotasun bat, pero nire Asier Serranoren estilo hori, ez? Ez dakit txanpatua edo horroreari edertasuna jartzaren kontu hori ekartzen du, pero alderantziz, edertasunari horrorea, ez? Eta bai, aspaldi idatzitako liburua da, baina bai, batez ere betetzen duena da, nola esan, orain arte egin ditudan proiektuen laburpentxo bat bada eta gero ariketa bat. Laborategi moduan funtzionatu izan dit liburu honek eta usabatean zentratzen ez dakizune, zentratu gauza askotan eta igual nola baitez pasatu dezakezu, ez, langa hori. Eta bai, baneukan buruan, aspalditik liburu hau, iztea, batez ere aspaldi agindu niolako nire buruari erlojubileak eta bizaliak izango zutela 3. zati bat, eta honekin etorri naiz, euri gorriaren azpian honekin. Titulua, euri gorriaren azpian. Gorria zer da, Asier? Zuretzat, gorria kantugile moduen beba, hiri gorrietara eta joandakoak gara, zeuri esker eta bar, gorria askotan erabiltzen zuen. Zer da gorria? Nondik datorri izena? Gorriak, hemen nik uste dut askorik ezin dudala esan, bestela nolabaiteko spoiler bat egingo dut, baina gorri kolorea niretzat betidanik izan da bai Lorelen garaian eta bai lehengo liburu hartan, bada hiri gorri bat liburu hartan, bada nolabaiteko gune utopiko bat, bada irla bat, bada eguzkia goizetan altzatzen den eta hartzen duen kolore hori eta ilunkeran eskutatzerakoan hartzen duena, bada gizaki garela oroitarazten digun odolaren kolorea, bada pasioaren eta sexualtasunaren Espainien kolore hori. Niretzat gauza bizi bada kolore gorria. Idaztera eramaten nauen kolorea da. Bai. Gizakiaz idazten dugu, eta nik gizaki aktiboak behar ditut, mugimendua daudenak. Borborrean daukatenak beraien odola. Asier, nore karri gaituzu? Hemen gonbidatuek erabakitze duten ono egin elkarrizketie, lotura daukabe bai, gonbidatu duzun beste lagunarekin, non gaude eta norretorriko zaigu elkarrizketara? Nire lan lekuan, lantokian gaude, Donostiako Irale irakastegian, hemen formakuntza saioak jasotzen dituzte irakasleek, euskal kulturarekin lotutakoak, garai batean euskalduntzera etortzen ziren. Antza denez, irakasle guztiak gaude euskaldunduta, euskalduntze prozesu hortan murgilduta, gai dira euskeraz saioak emateko, baina nik uste dut hemen beste euskalduntzari beste zerbait deitzen diogula, ez? Nolabaiteko neutraltasunez eta doktrinatu gabe, hizkuntza ulertzen dugu ez dela gauza isolatu bat eta kultura behar duela, ez? Eta orduan hemen, testuinguru hori. Testuinguru hori eskaintzen diegu. Nor gonbidatu duzu, elkarrizketara? Nire laneko nobioa, Asier Osinalde. Bai, berak euskal artea ematen du, nik euskal literatura,
eta nolabaiteko konplizitate orduak pasatzen ditugu elkarrekin, eta esan dezaket ez bakarrik lankide, lagun badudala, eta nolabait ere interesekoak zaizkidan gauza guzti horien entzule bikaina da, bai? Eta bai, oso gertuko daukat, oso asko lagundu didan laguna da. Eta gero bestalde batetik, liburua idazterako orduan, bera izan nuen, atal bat bukatu eta berari luzatzen nion, eta uste dute horri izan dudala. Momentu zailenetan, Iralek ere pasa izan dituelako momentu zailak, eta horri izan dut. Eta horregatik esatu dut, nire lagun, lankide eta laneko nobioa dela. Zerura begiratu irakurle. Orain, itzuli begiak orri hauetara. Zerua ekografia lazgarria izan daiteke, baldin eta kotoizko odei erraldoietan berunezko ondoa margotzen baduzu. Asier, ze ariketa egin diguzun? Esango dugu, testuingurua jarriko diegu liburuari, liburuan kontatzen den istorioari jarri diozun testuinguruaz berbetan hasi aurretik. Denpora da, idatzi da daukasuna liburua, baina orain da liburua erakustezun momentua. Bai, atzeratzearen kontuak eta izan dira momentu batean ez dakit, liburu hau bada ariketa bat, ariketa pertsonal bat. Bertan protagonistarekin empatizatzeko ariketa pertsonal bat, nire ez dakit, iraganeko zauriak, kezkak, motibatzen induten gaiak, ulertzen ez nituenak, paperera pasatzeko alegin bada. Alegin intimo bat, bai? Intimitatea eta publikotasunak talka egiten dute batzutan, eta orduan hor egon da, kajoian egon da gordeta novela, batez ere ziurtasunik gabeko garaiak bizi izan ditugulako. Horiek uste dut, momentu horiek, pandemia eta horrelako garai aldakorrek on egin diotela liburuari, gauza asko esplikatzeko. Gizateria gaur egun dituen kezkak, uste dut agertzen direla bertan, eta uste dut arrazoia eman diola, zoritxarrez, garai berriek arrazoia eman diotela liburuari berari. Gerrak aipatzen dira bertan, azaltzen dira diktadurak, agertzen dira demokrazia, kolokan dauden demokraziak, agertzen dira etorkizun gabeko pertsonaiak, hori da. iluntasun hori, bortxakeria hori bebai, bizirauteko behar hori, ze hasiera liburuak, testuinguruaren aipatu dut, historia bat kontatuko da, emakumea izango da protagonista, ez dakigu izena bez momentu baten, ez dakigu ze sasoidan, ez dakigu ze lekudan, irudimen ariketan dia, irakurtzen ari denaren aldetik bebai. Bai, konklusio batera heldu naiz azken urteetan, eta uste dut hor lesio bat ikasi nuen, aurreko novelaren batekin ero, lagun batek nire liburutako bat irakurri, amaiera komentatu zidan, eta nik hala ez nuen ulertzen, amaiera, eta orduan herri eta egin nion injustuki, esan ez zuela liburua ulertu. Ez zola nire vanitatea ikutuko balu moduan, ez? Eta guztot ikasi dola, lezioa hori izan da, ez? Bada liburu bat irekia, iradokitzailea. Eta iradokitzailea ere testuinguruan eta termino horietan, ez? Termino geografikoetan. Nik ez dut ezagutzen 20. mendean diktadurarik ezagutu ez duen herrialderik. Eta horregatik kokatu izan dut beste behin abizalian ero nire uharte literarioan liburu hau, ez?
eta ezagutzen ez den, baina denok identifikagarri ikusten dugun hiri horretan, ez? Eta arkitektura guztia, hiriaren arkitektura oso gizatiarra da, bere alde ilun, alde beltzekin, alde zuri eta argiekin baita, ez? Eta hori da interesatzen zitzaidana. Gurera ekartzea fikzio bat, baina guztiz erreala dirudiena, bizi duguna. Ez askotan iruditzen zait niri krudelagoa iruditzen zait nolan esan. Bizitza bera da erreala. Azken finean fikzioa, literaturak hori ekarri behar digu, ez? Beste auspori, beste arnazgune hori. Hala ere, oso konstiente zara irakurle moduan liburu baten barruen zauzela. Esaten gabiltzena, fikzioa, errealitatea kontatzeko, baina oso era fikzionatu, oso era literarioan, oso era poetikoan idatzita dau, liburuaren indargune bat badalako zelan idatzita dauen. Indargune edo, ahulgune izan daitekena, ohituta ez dauen pertsona batentzat, ez dakiz zelan esplikatu hau, ikaragarria dalako hasier, eta ezagutzen dugu zure obra eta zure poesiarekin asko gozatu dugu, bai igarten da zeu-zeuzena atzien bai. Agian hartzen duen baten batek eraman dezake lehenengo aldiz sorpresaren bat bai? Bai, ikusi. Kritikari batek liburu bat kritikatzen duenean, idazlea ez dadia izutu. Idazle batek oso garbi dauka zintzu diren liburu horren ahulguneak. Bai, ahulguneak, ero indarguneak. Nik ez dakit bestela idazten. Hau da, dokumentazio lan egin ezakeen, niretzat trikimailua horre kokatzen dut, ez? Beste norabeitera eramatea, sentitzen ditudan emozio guzti horiek eta, baina guztut eskusa bat jokatu behar duzula, beste maila batean ere, ez? Eskusa baltasun esan ez, hau, akaso, esaldi hau, esaldi anpatu hau, esaldi poetiko hau, ez du lertuko zu nahi nahiko bazenu bezala, baina ez da zer gertatzen. Azken finean, badagor literatura etika eta estetika ariketa bat, baino ez da, zer eta nola kontatu. Eta nolakotasuna, ez dakit berezia daukadan, oso nirea daukadan estiloa da nire zoritxarrerako ero nire zorionerako. Baina nik bestela ez dakit idazten. Hau da, ezin diote, horroreari ezin diote edertasuna ukatu. Eta edertasunari ezin diote horrorea ukatu, ez? Orduan, bada modu bat, batetik eta bestetik gerturatzeko nire literatura. Herri de Luca idazle italiarraren El día antes de la felicidad liburua gomendatu nahi dizuet. Lehenik eta behin esatea asko gustatu zait. Napoleseko hirian girotuta dago, Bigarren Munduko Gerra bukatu ondoren. Eraikin batean haur umezurtz bizi da, eta etxeko atezainarekin harreman estua egiten du istorioan zehar. Atezaina bere aita, bere aholkularia bihurtzen da, gauza pila bat ikasten du berarekin. Oso erraz irakurtzen da, eta aldi berean esaldiak oso sakonak eta poetikoak dira. Irakurtzen badezue, espero asko disfrutatzea. Etiketa jartzerakoan, ez dakidalako nik ze etiketa jarri liburu honi, hartu beharko litzateke, gauza oso surrealista da bai, ipuin bat emoten du, narratzaile bat egongo da, oroiakilea dana, tarteka irakurleari esango diguna bai, adiegoteko pasarte batzetan eta bar, protagonistak esan duguna nolakoak diren, guztia edertasun bategaz, baina oso gauza indartsuak kontatzen, hasieratik, nola hasten dan bai, hori be autu bat dalako, bestera batera edo bestera bateko kontakizun bat egin daiteke, diez muturrek denbora danan, amets handi bat, amets ilun bat, baina edertasun horregaz. Abia puntua, akordatzen naiz, benetako min bat baneukala nik, haurtzarotik, gaztarotik,
uste dut ez dela aipatzen denean, ez? 20. mendea eta nolabait ere olako terapia berriek, konstelazio familiarrek eta edo delakoak eta ateratzen dutenean gure iraganera begiratu behar dela, gure zamakendu, damu, arrua eta alako hitzak aipatzen direnean eta nik uste dute ariketa horrekin bilatzen duela. Hemen hasiera batean aipatu duzu ez, oso era gordinean hasten da liburua, bortxaketa batekin, talde bortxaketa batekin. Nire interesatzen zitzaidan, batez ere, nahiz eta testu ingurua bestelakoa izan, lekuak beste batzuk izan, garaia beste batekoa izan, interesatzen zitzaidana zen pasarte jakin batzuk gure bizitza errealean jakosotako pasarte horiek geratzea, hiltzatuta geratzea irakurlearen memorian eta hortik abiatzea. Zer da jasotzen duguna bizitzatik, zer da gure konsientean abian jartzen duguna. Eta ero gaua heltzen da eta gure inkonsienteak hitz egiten du ez. Eta uste hori dela literaturarik eta hau. Batez ere, gauza eskotaz hitz egin, benetan niretzat gizateria usteldu honi gaineratu diezazkiokedan ahuldadeak ero gaitzesgarriak iruditzen zaizkidanak ditu, baina beste modu batean, ez? Beste modu, zaki poetikotasun batean, oniriko batean, iruditeria oniriko bat eskainiz. Bai, esaten gabiltzelako hasierako pasarte hori beste gogorra, baina ez dago era gordinean kontatuta, eta momentu baten pasatu zaitezke bai, jakin barik ze gertatu da, antinot, danadalako zerura begira gaudelako odeiek duten forma, eta horbe algaralako galdu. Laborategia esan didazu eta ederra da bai, bitu, deskribatzeko liburua zer dan, metaliteraturari buruz hitz egin dezakegu bai, banaini superzale, kapitulu hasierako aipuak eta hori idazlaskok egiten dute, zeupe bai egiten duzu, ez dakit kontatu da igual, bai, baina horrek ere jokoa dauka, momentu baten emakumea esan duguna protagonista idazlea da. Bere obrako zatitxu bat eskainiko diguzu eta bar, eta guztia txertatuta esan duguna, bueno, ariketa literario honetan. Bai, ni aipuzalea naiz, zita zalea, baina irakurtzerak orduan. Gero nik ez dakit hautatzen niretzate importanteak direnak, ero horiek ez dakit papereratzen. Orduan lehen aipatu dizudana, ez? Hau da, dokumentatzeak horren beste nek eta zailtasun ekartzen dizkidan momentu honetan nahiago nik asmatu, ez? Eta bada beste jolas bat, lehen aipatu duzun moduan, metaliteratura, zertarako balio duen idazteak, zertarako zerratik idazten du, hori da planteatzen dena bertan, krisi gara joiek, ez? Idazten dugu, baina gero argitaratzaren misterio hori, zerratik ieskortu behar ditugun gure testuak, banidade kontu baden, egolatria, eta gero beste ariketa hori, ez? Aipatu duzuna, narratzailea, narratzaile trampati badago hor, oro jakilea, baina etengabe bilatzen duena irakurlearen konplizitate hori, ez? Ez dakit, bada... Argituko zaigun, ordan gero. Bai. Argitu barik geratute be, hasier kalterik ez, dinot, horren beste hain zabaldu edana, baina badauka bori, hasita amaitu egingo da momentu baten amaitzen delako, badakigun narratzailean orden be bai, eta esan duguna, irakurleari horren beste aipu egiten dizkio narratzailea, geube, irakurle moduen, sartu gaituzu. Bai, eta bueno, gehigarria, aipuak zein botatzen ditu, ez? Benetan pertsona ezagun batek, ero benetan kafe orduan, alboko mailan entzun izan duzun elkarrizketa bat ere aipu bihurtu daiteke, ez? Liburura ekarrita. Eta aipatu duzuna, importantea da narratzailean orden jakitea, akaso ez, baina bada beste jolas bat, ez beste ariketa bat. Thrillerrak, novela poliziakoak, novela beltzak eta gutxitxo irakurri ditut nik. Eta hor suposatzen dute alako nobeletan eta behar dena da idazleak irakurleari
gonbidapena luzatzen dio hiltzailea ero dena alako aurkitzen. Hemen nik egin dudan ariketa hori izan da, ez? Irakurleari eskintzea beste jolas hori, ez? Asmatzen duzun zein den ahots hori, ahots narratibo hori. Eta, bueno, azken finean divertimenturako liburua ere bada. Aisialdia pentsatzeko liburu bat gomendatuko nuke, aisialdiaren inguruan filosofatzeko, eta horretan dago Eva Illusen Japikrazia liburua. Egun aisialdiaren industria eta zoriontasunaren industriaren atzean zer dagoen, oso liburu ederra. Esango nuke Leila Guerriero idazlearen edozein, azkena da La Llamada, Argentinako diktaduran atxilotutako emakume baten historia, oso gogorra, baina Leila Guerrierok idazteko duen modu hain zorrotza, hain atximurka egiten dizu, ez? Eta berak La Llamadaz gain, nik Teoria de la Gravedad gomendatuko nuke, bere artikuluak dira, prentzan idatzitako artikuluak, baina dira oso ondo idatziak, oso zorrotzak eta bizitzari buruzari direnak, ez. Margarit Jurzenarren Adrianoren memoriak, uste dut arratsalde euritsu batean irakurtzeko ezakit, baina irakurtzen hasteko moduko liburu bat dela. Eta arratsaldea eguzkitsua bada, ere bai. Erroma, arragoa, baina baita sutegia eta goritzen den burdina ere. Mailua, baina baita ingudea ere. Historiaren aldakuntza eta berrabiatzeen froga ageri-agerikoa. Gizakia inoiz munduan erarik zalapartatsuenean bizi izandako lekurik behar bada behinena. Emakume idazlea, esan dugu, gizon antzeslea, euren artean dagoen tratu hori, estatu kolpe bat, 7 urteko diktadura, eta gero ondoren datozen urteak, ustez, demokraziako urteak izango direnak, hasi hartzen moduz? Ondo. Eta tramo horretan murgilduko gara, pertsonaia eta esan dugu, eta, hiri ilun horretaz, edo iluna neuri, gorria izango da, hasierren buruan, baina hiri horretan sartuko gara, ze moduzko bidaia egin duzu irakurketa egiten egon zaren bitartian, hasier? Hombre, hitz batean, edo hitz gutxitan laburtu beharko banu, esango nuke, zuzenean, murgildu naizela Asier Serranoren munduan, ez da. Hiri horretara iritsiko gara, baina ez geha sartuko avenida nagusitik, ez geha jungo masa turismoak normalean bisitatzen dituen lekuetara, baizik eta aldirietara, ez, eta ezagutuko ditugun pertsonaiak, izango nuke danak direla bazterrekoak edo behintzat ezoikoak estandarizazioaren zentzuan, alegia, ez dira bat ere estandarrak, apur bat surrealistak agian, ilun xamarrak, eta iraultza asmo bat dutenak, segurazki sakon-sakonian. Min ere izango dute, segurazki, guztiek, sakonean mina badau, hor, mina karintzeko alegin hori bai, esaten gabiltzena, distopia dituko diogu, distopia baten gauz, errealitate distopiko baten gauz, edo dana da irudimen ariketa bat egin beharko duguna, baina min hori, eta hasi errazan zune, baina horri aurre egiteko, behintzet, bizirik dauze bai. Bai, nik esango nuke, ez dakit, Asier pixkat ezagututa, bat datozela novelan azaltzen diran hainbat arlo eta bera, ez, adibidez, mina aipatu duzu, baina badago min hori sendatu nahia, damua ere esango nuke neurri batean azaltzen dela, baina erredentziorako nahi bat ere bai, barne borroka ere badago,
askotan jokatzen du ideia kontrajarriekin, esaldian bertan, ez? Bai, esango nuke, bueno, mina, baina mini hori gainditu nahia badagoela, bai. Bira, aukeratu entena da nuestra parte de noche, Mariana Enriquezena, eta gainea usaia, giroa, dena oso sensoriala da liburu bat iruditzen zait, gainea ez da ez sentidu honean, baizik eta oso zoko usai batekin, oso historia gordina da, berezia, eta horrexegatik batik iruditzen zait dela historio bat bai ikutu, sentitu eta usaitu ebaiteana. Bai, da topiko badala agian, baina, bueno, klasikoenetako bat, eta nik uste gaina denboakin geroz da gehiago gustatzen zaitena, Pride and Prejudice da, Jane Austenena, eta orduan norbaiti lurrin bat itekotan, bertako heroiari dala Elizabeth Bennet, eta ja behin hasita, segurazki Darcy jaunari bai ingo nioke. Egia esan iruditzen zait ez daudela liburu asko, usaimenan ingurun o perfumean kulturan ingurun ondo idatziak ez, baina benetan sakontasunez gaia aztertzen dutenak, eta nabarmenduko nuke Clara Buedo kazetariak orain dela gutxi kaleratu duen La historia del perfume liburua aintzinarotik edo ia lehenengo zibilizazioetetik hasita oso ondo aztertzen durako zein izan den usaimenan eta usainen eta fragantzien errealitatea eta garrantzia gizarte guztian zehar, ez? Hontan, Marta Jiménez Serranon Los nombres propios aukeratuet, ez dakit jankidori definitzen dulako, baina bai dalako liburu bat jankidori izatea gustatuko litzaigukena. Hau da, toki bat edo eremu bat gustora sentitzeko, goxo sentiarazte izuna, oroitzapenak ekartizkizuna, eta batez ere liburu bat oso errex zure parte egiten dezuna, eta nik uste gaina horregatik dela ebai nire liburu gogokoenetako bat. Idazle irakasle, bizok. Eta esan digu Asierrek, idatziala Asier, zeuri, apurtxu bete horriak pasatzen ibili direla, hemen iralen gauz, lehen aipatu dugu bebai, eta badaukazu ez dagoen zer egina, irakasleak eta euskalduntzen eta testu ingurua jartzen honi guztiari, eta garrantzitsua dira honelako gauzak bebai, ezta? Bai. Orain ze elkarrizketa dela eta berriz irakurri da liburua, berez memoria egiten aritu ginen aurrekoan, eta uste dut 2019an pasazigula nire bikotekideari eta bioi lehen zirriborroa edo. Eta ordutik gauza asko gertatu dira, pandemia bat, besteak beste. Baina orduan hiruok lankide ginen eta pixkat iritzia eskatu zigun Asierrek eta gure iritzia eman genion. Gainera idatzi hala pasatzen izkien, gurendari eta Asierri, eta niretzat bazen babes bat, hau da, normalean ez dakit idatzituan beste liburu guztiak oso era basatian idatzi izan ditut, ez? Idatzi eta gero baten bati erakutzi eta gero zenean editorearen gana, ez? Hemen bukaran azertzen dira eskertzak eta batez ere, 6 urteko prozesu kasoian egontako hortan, ez dakit iruzurtiaren sindromea ez ote dan, baina beharra neukan era oso gertuko harreman horretatik abiatzea liburu honekin. Batez ere, Asierrek esan duen moduan, zetorrelako nire min pertsonal batzuk sendatzera. Banekin, zergatik idazten ari nintzen, baina gero zertarako publikatu hori gero etorri zen. Orduan, horregatik onda horren beste denbora, ez? Bertan, baina eta eskertzeko izan zen, hau da, lanean oso gainera Asierrek eta biok uste dut badaukagula nolabaiteko oso disiplinatua garela gure bizitzan, gure egunerokoan, gure sormenean, eta horrek laguntzen zidan, hau da, astean behin pasarte bat entregatzeko
behar hori, ez? Eta bai, Urendak, Asierrek, Sorkundek, lankidek izugarri lagundu zidaten. Privilegiatu naiz hortan. Liburuko protagonistak Link eta Shelter dira. Link Bradforden bizi den mutil gazte bat da eta bere aitaordearen erruz etxeko egoerak atsekabeturik etxetik alde egitea erabakitzen du. Kalean eta bere arrebaren etxean tartekatzen du bere bizia, lan aurkitu ezinik, baina azkenean Londresera leku aldatzea erabakitzen du eta kaleko bizia jorratzen hasten da bertan baita lan aurkitu ezinik dagoelako. Beste aldetik, Shelter, Londreseko soldadu ohi bat da, arrazoi medikoengatik kaleratu egiten dutela. Honek sinesten du, etxerik gabeko biztanleengandik kaleak garbitu behar dituela, eta horrela bere biktimekin erailketa prozesu bat hasten du. Liburua aurrera doan ahala, Link eta Shelterren bideak norabait gurutzatu egiten dira, eta hemendik aurrera ezin izango duzu liburu askatu. Misterioa argitzeko gogoz egongo zailako. Horrega, intrigak liburuaren amaierara bideratuko zaitu eta hau zabalik geratuko zara liburuaren mitxerarekin. Bukatzeko, liburua erabat komendatzen dut oso arina delako eta oso historia interesgarria kontatzen duelako. Zu jakin minez mantenduz bukareraino. Baina, batez ere, gomendatu nahiko nuke kalean bizi diren pertsonen eguneroko bizitza islatzen duelako eta uste dudalako oso garrantzitsua dela jakitea nolakoa den pertsona hauen bizitzeko egoera. Laguna izan da, Asier lankide bai zarie, idazlea zara zeue bai, dinot, Asierren ibilbidea ikusita oso gaztea zizinen zu. Dinot, sorkuntzaldetik eta oso gaztea, oso gaztiek ginenien beha referente zeuen talde txue, eta Lubaki eta bar, eta gero musika gintzan eta irauten du. Eta irauten du, eta honelakoak idazteko gaitasun horrekin irauten du. Zelan ikusten zu bestaldetik, Asier ibilbidea? Ikusten da Asierrek, esango nuke, ez dut iguala inbeste ezagutzen, baina esango nuke, garbi izan duela beti idazlea izan nahi zuela, edo, bai, idazlea izan nahi zuela, eta orduan... Kantante izan dabe, bai. Kantante ere izan da, bai. Baina, bueno, horri begira bizi izan dela, ez? Edo bintzat bere bizitzaren, edo izatenen zati bat horri begira izan dela, ez? Eta orduan horrek esango nuke laguntzen duela, trajektoria bat egiten, ez da? Nin galdetuko nizuke, ea berrogeita urrengo urten, ez aurten, berrogeita 10 tokatzen zaizkigu, berrogeita 10 urte betetzea, nola egiten duzun gaur egun idazten jarraitzeko? Bueno, horre ezagit. Garai batean zoritxarreko sentitzen nintzen insomnio daukadalako, baina gaur egun ezagit, bada... Nik uste otor sekretua badela, lehen aipatu zue, garai berriak, nolan heldu, biziraupena, eta nik uste idaztea, sortzea badela biziraupen ariketa bat. Nire kasuan mintzat, bai. Errautz bihurtuko gara, baina hor geratuko da, ero ez da geratuko, ero pentsatuko gu ieskortu egin dugula zerbait, gure izatearen zerbait. Nola egiten dudan, ez dakit, pultsioak dira, lo gutxi eta gainera emez gaizto asko. Eta orduan hori dira nire, nola esan nuke, nire inspirazio iturria. Eta gero dena ekartzarena, ez dakit asko ero gutxi sortu dudan. Musika gintzan, literaturan, baina guztot, ederra dela, nire kasuan mintzat bi maitala izatea. Literatura eta musika. Eta leialak izatea biei ez. Hau da, literaturan aritu izan naizenean, literaturan aritu naiz. Musikan aritu naizenean, musikan. Eta batekin nekatu izan naizenean, badukat bestea, ez? Aurrekoan gertatu zitzenean gauza oso kuriosoa, liburu aurkezpen batera joan nintzen, liburu denda batera, eta enuen inor gonbidatu, gitarra soilarekin joan nintzen, eta hor jabetu nintzen, improvisatu joan ala, duela 20 urte, egindako kantuek bazeuketela lotura
liburuarekin. Eta oso eroso sentitu nintzen formatu horrekin, hau da, liburu hau orkestea iraganeko kantuekin. Klaro, horrek zerbait esan nahi zuen, eta zerbait hori, zera da, beti idatzi duzu berdin. Hau da, errepikatzen joan izan den obsesioa da zure sorkuntza. Beti berdin behi, beti ez berdin. Ez berdina garalako, esan duguna, eta dinari dagokion ez eta bebai. Eta kasu honetan, Asier beste pertsona bat, alabari eskaini da liburua, ja horrek ja beste zehoz zer egiten zaituelako bebai. Bai, eta bueno, Asierrek oso ondo ezagutu izan du prozesu hori, eta liburuan ere agertzen da horren mundu guzti hori, ez? Itzen dugu, antzesleak ero eskatzen dion enkargu hortaz, baina badago beste enkargu bat ere, eta bai, aurrekoan brometan esan nuen, baina ez dut uste brometan denik. Ustot, liburu horretatik libratuko nukeen, salbatuko nukeen horri bakarra alabari egindako dedikatoria dela, ez? Ezagit, eta ez dakit ilusio asko neukan liburuak kaleratzeko, ez, beldurrak, baina ikusi oso harro eta pozik nago, liburua alabari eskaini diodalako eta gorputzean tatuajerik jarri gabe. Desilusioa eta ezkortasuna gailentzen dira poemategi honetako lehen atalean. Bigarrenean ordea, itxaropenari irekitzen diote atea. Emozio pertsonaletik eraikia, errealitate sozialak eta politikoak mamitzen dute poemategia, eta beldur hori guztiari aurre egiteko, ahalduntzea eta erresistentzia proposatzen dituzte. Ipuinetatik eleberrira salto egin duen idazlea da Mitxelena. Oraingoan, maitasuna, heriotza eta dolua izango dira gaiak, eta protagonista bere buruaz beste egin duen pertsona baten alarguna. Barne eta kanpo bidaia fisiko eta psikologikoa egingo duena. Emanaldia eskaintzera zijoa zen Afrikatik Lodosara, Anastasini zirkuko kideak, 36ko uztailaren 18 hartan. Bitartean Errepublikaren kontrako estatu kolpea gertatu zen. Askok bizitza galdu zuten, zamaketarako elefante batek ez ordea. Ez igo volumena. Liburuaren azken paragrafoa irakurtzera noa. Liburu baten azken paragrafoa irakurtzerakoan sortzen den isiltasuna izan daiteke epilogorik perfektuena.